Arratsaldeon gaurkoan, Amaia Barber daukagu gurekin, fisioa da Amabi Ibaineteko zentroan eta pasaden astean zentro hauetan udaleku intergenerazioak izan ziren eta bertan egondako esperientziari buruz hitz egitera dator. Kaixo Amaia, zer moduz? Arratsaldeon. Urduri pixkat igual? Bai, asko. Bueno, zu lasai, azken finean elkarrizketa ez dugu menperatu duzun gai bati buruz da, orduan lasai egongo gara zutuek elkarrekin izketan. Lehenik eta hemen galdetu beharko nizuke komentatzea Amabir zentroa zer den edo zertan datzan struktura. Amabir bada enpresa bat, dedikatzen dena zaharretxeak eukitzea, eta hemen Nafarroan badauzkagu 5. Bat badago Erron, Ama Ibaineta, Betelun, Ama Betelu, eta hemen Iruñen badaude Ama Mutilba, Ama Argarai eta Ama Oblataz. Erro eta Betelukoa badira txikienak, herri batean daudelako, eta gehien bat hango residentea badira alboko herrikoak. Adineko jendea da bakorrean. Hori da, azkenean badauzkagu 70 urtetik gorako jendea eta batzuk 100 urteak pasata daude, baina, bueno. Eta zu bertan lan egiten duzu, ezta? Bai, ni fisioa naiz, eta nire lana bada hango pertsonak rehabilitazioa egitea. Izan daiteke iktuz bat ematea eta hortan lantzea berriro bere gaitasunak berreskuratzeko, baita ere izan daiteke aulkitan dauden pertsona pixkati ibiltzea edo mugitzea, gimnasia egitea, baita ere mantenimenduko gimnasia egitea, azkenean bada beraiek mugitzea, ongi egotea, fisikoki beraiek ikustea gai direla gauzak asko egiteko, zeren beti residentzietan badaukagu ohitura edo badaukagu ikusmena, badaudela aulki batean, hor ezak izen bat ordu eta ez da hola. Gauza asko lantzen dira beraiekin eta gauza asko lantzen dira, egiten dute. Eta zenbat denbora daramatzazu fisio bezala Amabir? Badaramat 2018ko apirilean hasi nintzen lanean eta gaur arte. Eta momentuz esperientzia nolako izan da? Oso ona, ni pentsatzen nuen izango zela lan gogorragoa ikusten da, azkenean mundu guztia bukatzen du hor, eta uste dut afektatuko zidala gehiago, zen azkenean hartzen diezu kariño eta gauza hori, baina oso ongi lantzen da, eta askotan badaukazu egun txarrak badirelako oso intensoa, baina badaukazu baita ere egun sodoragarriak, ikusten duzuela batean, batek ez badaramala 3 hilabete ibili gabe, eta egun batean altxatu eta 2 pauso ematen dituela, eta azkenean baita ere bizi ematen dizute alde hortatik. Alde honeko sebarko dugu beti egia. Bai. Komentatu dugu bezala, pasaden astean eta uste dut honetan zara ere udaleku intergenerazionalak ospatu izan dira. Zertan datza udaleku hauek? Urtero egiten dira, hasi ziren 2002an egiten, eta egiten dira urtero. Badira umeak 6 eta 14 urte bitartekoak, eta segun residentzia egiten da aste batean edo bestean. Uste dut hemen Iruñan pasatzirena pasaden astean, eta adibidez Erron, nire esperientziatik kontatuko dut hangoa, pasatu ziren ekainaren azkeneko astean. Han bai pasatu ziren 5 egunan, lo egiten zuten han residentzian kanpai dendatan, eta esperientzia oso positiboa izan da residenteentzat eta baita ere umeentzat. Azkenean, beraiek ikusten dute agure bat ez dela pertsona bat ezakin ze esaten duena edo ez duela deustarako balio, baizik eta ikusten dute esperientzia pilo bat kontatu dezaketela, baita ere kontatzen diete ni beraiek txikiak zirenean ze bizimodu izan zuten, zeren azkenean baita ere gerra garaikoa edo posgerrakoa izan zen, edo gerra aurrekoa. Azkenean esperientzia hori nola bizitu ziren lehen, eta orain nola bizitzen diren beraiek, baita ere ikusten dute eta esatu dute, ni orain oso ongi bizi naiz, edo baita ere ikuspuntu hortatik oso interesantea da bi adin hauek elkartzea. Baita ere umei gure kasuan egiten diegu ariketa bat, badena ikusteko ze limitazioa dauzkaten aguren egunerokoan. Igual, aulki baten baldin badaude eserita, erduna duen aulki baten, berei esartzen diegu eta pixkat herritik ibiltzea horrekin, espaloiak, aldapak, eta bereiko hartzen dira igual ni badaukat bizi naiz Iruñan nire aitonakin, bera badauka 2 makulu,
eta orain ikusten du zergatik badoan hain motel, edo zergatik kostatzen zaion gauzak egitea. Osea, baita ere, beraientzako bada esperientzia bat ikusteko bertzegaitasunak dituen, nola galtzen dien poliki-poliki, eta baita ere, nola umeak beraiek ongi ikusten diren, baita ere bada pixkat aguren errealitatea ikustea. Gero baita ere, agureak umeetaz baita ere ikasten dute, adibidez, badirela oso nerviosoak, oso kariñosoak, asko gustatzen zaie, eta azkenean beti kanpaldia bukatzen denean, beti galdetzen dute, noiz etorriko diren berriro. Eta esperientzia oso positiboa da alde hortatik. Baita ere, adibidez, ama mutil ban egiten dute baratzekin, azkenean aurre guztia badakite baratzak nola dijoazten, eta umeak bizi baldin badira Iruñan bertan, igual inoiz ez dute eduki baratza bat, bakarrik joaten dira erostera berdurak eta frutak eroskira edo ez merkatura, eta ikusten dute nola lantzen diren, nola zaindu behar diren, eta azkenean bada beste esperientzia bat umeak ikasten dutela asko aurretaz. Haur hauek zer dira, erresidenteen familiarrak edo eskola batetik bertotzen dira? Normalean badira erresidenten familiarrak, beti izaten dira edo bilobak, edo residente baten nahi baten bilobak, gutxi gura bera beti izaten dira familiarrak. Eta komentatu duzu hainbat aktibitate egin izan dituztela udaleko hauetan, ez da, eta ere hori ulergarritasuna, baina bestalde uste dute ere aurrek beste motatako aktibitateak egingo dituztela, ez da? Bai, azkenean baita ere, segun nolakoa den langilea, egingo ditu ariketa fisiko gehiago, edo egingo du gauza artistiko gehiago, baina beti saiatzen gara dena elkarrekin egitea. Azkenean umeak baita ere, umeak dira, behar dute jolasa, badaukate beren denbora librea, beraien artean jolasteko eta izatean aktibitate intensoagoak, badidez futbola, edo pilotekin aritzea, edo korrika egitea, zen azkenean ariketa horiek gurekin ezin dira egin. Baita ere saiatzen gara, ariketa fisikoak izatea elkarrekin, tailer batzutan asko gustatzen zait pusikekin aritzea, zen azkenean oso arinak dira, kolore biziak dauzkate, agurea ez asko mugitzen, ez du asko pisatzen, baina umea bai, lurrera betzen baldin bada, umea badoa hartzera, eta asko gustatzen zait, zen azkenean bereien artean egiten dute dena, eta oso ongi ateratzen dira normalean. Baita ere gustatzen zaie, badidez, margotzea, umei asko gustatzen zaie margotzea, aurei baita ere, gero baita ere bereien artean laguntzen dira margotzen, zen askotan txorrada bat da, baina ez ateratzea marratik, igual aurre bat margotzen du nahi duen bezala, ez delako hartzen non dauden marrak, eta umeak esaten dio, ezin zara atera hemendik, edo oso ongi komplementatzen dira, eta baita ere guk egin genuen mural bat udarako, jar genuen pasillo osoan, eta badira, nola badauden margo batzuk badira eskuentzako, adibidez, aurri badaukaten mania asko eskuekin ez zikintzea, eta asko gustatu zitzaien, azkenean sartzen zuten eskua margotan, jartzen zuten muralean, eta izenak, eta bakoitza esaten zuen, baita ere ikusten ziren garrantzituak zirela, bere izena gartzen zelako muralan, eta azkenean badaude ariketa batzuk guretzako igual ez direnak hain garrantzitsuak, baina beraientzako badira, gauzatu oso garrantzitsua dena eta oso ongi bizitu egiten dutena, oso positiboki. Lehen komentatu duzu, 2002tik edo daramatzatela udaleko hauek egiten. Zuek egia esan behar, iaztik daude lanean bertan, baina ere ikusi duzunez, onuragarriak dira esperientzia hauek, balorazio positiboa ateratzen dutela azken finean? Oso balantze positiboa da, umeen aldetik eta baita ere residenten aldetik. Azkenean, residenteen aldetik egia da egunero berdina dela, aldatu egiten da, segun nor joaten garen lanera, erron, haiez fisioterapeuta okupazional ez gara egunero joaten. Joaten gara ordu batzuk, eta joaten garen egunean ja bada zerbait diferente. Eta orduan baita ere, rutina berdinean sartzen baldin badiezu,
kanpaldiak adibidez, badirela aste osoa handaude umeak eta beraiekin gozaldu egiten dute, bazkaldu egiten dute, aktibitateak egiten dituzte, beraientzako bada rutinatik ateratzea, zerbait berri egitea, eta azkenean umea badaukate bizipen handia, ematen diete alegria, ematen diete, eta da aldaketa handia eta oso positiboki baloratzen da, eta urtero egiten da, 2002tik gaur arte egiten da, eta badaukagu pentsatua jarraitzea egiten, zeren umeak oso gustora daude, gure etortzen direnean, residenteak baita ere oso ongi, gustatzen zaie bilo bat umeekin egotea, eta baita ere ikusten da, residente baten bilo bai baten denean, badirudi badela, residente guztien bilo ba. Azkenean, denak badaude umeari begira. Eta oso positiboa da beraientzat, bai umeentzat eta agurentzat, eta pentsatu daukagu urtero egitea. Datorren urtean ere? Bai. Eta programazio berdina izango duzute edo berrikuntzarik planteatu dituzute egitea? Momentuz bada beti dinamika berdina, zen azkenean aktibitateak beti aldatu egiten dira, ez dira urtero berdinak. Aldatu daitezke urte batean gelditzea aktibitate fisiko gehiago, izatea loreak biltzea jardinean gero markoak egiteko, markapaginas, ramo de flores, egiten dira alako gauzak, beste batzuk izaten dira artistikoagoak, egiten dituzten muralak, beti aldatu egiten da, baina dinamika gutxi gora bera berdina da. Adiez, mutilban noa bakate baratzen, baratzekin pixka lantzea. Badaude ume batzuk repikatu egiten dutenak eta urtero datoztenak, eta beste batzuk berriak direla. Orduan baita ere, gutxi gora bera dinamika berdina da, baina aktibitatea bai aldatu egiten direla. Maia, mila esker etortzeagatik eta esperientzia hauek kontatzeagatik oso politika izan dira, eta espero dugu datorren urteetan berriz ere egitea eta bertan ere zuk jarraitzea. Mila esker zuei gonbidatzeagatik. Mila esker.